Zer de bastiak hemen txekar infernu, beste zombien bideo batekin, eta kaso honetan gaude Advanced Warfareko, Call of Duty berriko, lehen mapa zombiean, aurreneko DLCan aterazena, Outbreak izenekoa, eta parte honetan saiatuko gara easter egga egiten, edo nola daik, Pasko arrautza, bueno, jokuan zehar dauden hainbat elementu desblokeatzeko. Kaso honetan, arma horko kaja hori importanteak, por cierto. Kajo honetan, armaren hobekuntza makina bat topatuko dugu bukaeran, aber lortzen dugun egitea. Usteat, behin bakar lortetela, alegia atzo proba denen nitonean, da ez ninkarra hau, en plan, guai, oso ondo pentsauta gari, behin itakute ez lortzen. Bueno, ez dira zombi klasiko gauek, baina, bueno, Black Ops 2a iristen den bitartean, daukagun zombitosi txiki berro hori, kenduko dugu horrela, ez? Gutxillo! Hemengo zombila goengo pixka derdu edia, baina oigan nibeletik angora, juega gaztek, juega padre. Esa bitzeteko. Baina ni bai. Beka! Bueno, puntu egite importantiak, beti zela, zombiko joku hauetan puntuak oso garrantzitsua dira. Manian bat hori izan da. Vale, Black Ops 2a dagoeneko konfirmatu dute, zombiak egongo direla konfirmatu dute, eta zombi mapa klasikoen remasterizazioa iritsiko da. DLC bakoitzean, edo jokuaren DLC bakoitzean hori da. Mapa klasiko bat etorriko da, eta zombi mapa berri bat. Uste dut izango direla Kino der Toten, Origins, Shangri-La, besten bate hongoek, Buriet, etiketena atxean gogatzen ondo, baina mapa klasiko edo oiena, Five ez, zenuan Kino. Hola, venga, fuerga. Buah, hola. Oso zer zutenek. Ale. Bai, mapa betako berezitasuna. Vale, pues... desarma, tú que ya ves igual. Bueno. Oye. Mapas... tú que yo... Vale, calavera. ¿En serio? Ufa. Venga, vamos. Ya punto de inversión. Vale, digo. ¡Yija! ¡Guasenai! Bueno. Murizilua. Hau, atlasek bilatzen dizkiguen gauzak dira, hor ikusten dute. Hau da, odol zombia. Kamuflajea. Hala, venga, txakurrak. Txakurrak, datozte, txakurrak. Bai, torrerak eirik ez ditu baino leku guztietan ditu txakurrak. Hala, venga, oen gauz nahiko horrexak, dita, txakurrak. Bai, ez dira oso komplikatuak izan, inoiz. Hala, concentrate en el choque. Hala, venga, au. Vale, listo. ¡Lo conseguimos! Vale. Bueno. Hau, bakarrik joazen zarenean, hori izango izateke Quick Revive, ezta? Zombi klasiketako Quick Revive, Hombre, nasitu ya, zombiak pixat askartatzen. Ja, oin, ja. Exo trajearekin... Hombre, bomba dene, hori ez dira. Hori kabuma bezala izango litzatekena da. Hau, izango nike... Hau. Mantxek! Hemen litzateke eta letxe bat. Eba. Zozer horikoek. Bum! Hombre, dron bat. Eskerrik asko.
Atlas, neregatik keskatzea arren, keskatzea. Odio estas cosas. Bueno, bitartez, beti esela puntuak egingo ditugu, horrendikan ronda errexeako, bueno, nahiko ekor izatea, hiltzeko. Necesito más munición. Están por todas partes. ¡Que te den! Bueno, puntu batzu jain dizkiula. Voy a recargar. Vale, Titana eta... Hola, toleranak? Bueno, misiona, momentuk. Hemen tio... Gultzea, kaja... Okistu behar dio, Vale. Bueno, izterragarekin segitzeko edo arroz paskarekin, hori... Hemen kaja hemen jarrako dugu. Otxe agertu da. Eso está mejor. Oye, eta bain permiso lortu ditugu. Eta permiso lortzeko lau gaza inberdia, lau, zera, iten juten ari minutuak, ba, esplikatuko izuen nola dan, bueno, nola den. A ver, bakitu, vale, exotragia. A ver si me vale. Ahí va, kredituak, importantia gatzea. Aunque beti eman zizkiate. Vale. Titana hemen ikasitxon, gogoratu nahi diat. Bai, Titana hortiok. Titana hartuko ju betxando letxugaz, gio basik izerratetzeken da. Manos a la obra. Oso ondo. Dale, vale. Lo necesito. Beti dudas ikan nik etortzen aukien, tío. Exotik estek. Hemen ikandek. Josus. Opa ni. Aquí he dicho, hombre, bat ikusi, vale. Toma, vale. Hola, venga. Venga, leches. Bueno, vamos a reivindicar en campo acá. Exortu jau. Vale. Zein jau, zein berdiu. Bai, basik zein berdiu. Opa. Nik beti zombiak elkartzeko hasierara joaten naiz, edo maparen hasieran neoten garen lekuan. Kajatik tirarriko nike. Bueno. Osea, hemen lortu behar dugu bat arma berria, mapanetako arma berria, bueno, mapanetako, jokontako arma espezialetako bat. Bi daude, bestia enagotzen ezineken, baina kainoi baeko, oso da. Bueno, puntu egiteko, tron de salto, venga, txe. Bazen nahi. Exosaltu ere herria. Nahi zombilango esa kontxintxina nola, no? Contamination Breach, oso ondo. Vale, pasailu. A ver, ba. Bazen nahi, honeaka... A ver, zenbat denborak txestiken, beste minutu. Vale. Guain igual zombi raroak etorkitu, pues, etxeki. Bueno... Hola! Horrek ikutzen bali maik, exotragia desaktibate. Peligroso dituk, Zombi elektriko horiek. Bomba. Bueno. Hemen maik puntak egite fallesi. Hala, venga. Masakrezkoa. Ya hasitu salto egiten. Vale, eso saltu bat hori...
Bueno, elkartzeko hainbat desberdin daude, autobusaren atzetik, aurretik, gainetik. Exotrajeak ematekin aukera da, hau ikitzeko, saltoak, salto bikoitzak, eta hori. Bitartez punta egin gozio. Hala. Hori, ikutzen da. Hau trampa da. Trampa netzan. Segurtasuna. Hostia! Eso sí que es eficacia máxima. Tiripete. Voy a recargar. Vale. Eso saltua eta letxuka. Hartu ereski una. A ver. Ahora berko jo. Zumba balio zien. Manos a la obra. Vale, a ver, ematen zugute merrizkian armak. Hostia, bai. Oh! Au! Vale. Mira, bai. Oez. Aquí, arma oeste berritena, pero bueno. Balio kosiak. Puntuak iteko eta bai dena. Vale. Bueno, eso saltu hartu dugu, hor, irugarrengo hori, eta onteko da, itu, bomba! Txispasoa. Honik ez. Aupa. A ver, puntuak egin berrituko, puntuak egin. Fiskan luzea egiten da. Izterega, baina. Hola, venga. Han. Osea, puntei. Vale, erekentzien garrantzitsu, Hombre, este zen. Joder. ¿Vienen más? No, bajatik nire. Puntu batzuk, bitartez. Woohoo! Boom! Oh, está aquí. Peka! Con un golpe basta. Buah, vale. A ver, eskenetuk. Arma erdiak. Venga. También zetetetik txinatiko, hombre, hor kredito batzuk. Venga, beti ongi torri izaten dira. Emain jut irikiat, ez? Bai, irikiat. Bueno, a ver, exosaltu aquí, jungerrektu, beholdin haurik behar. Total. Vale, oain hemen hasiko gaituk tarjeta behar dugu, lau tarjetak. Eta hortako... Hau, kendu behar, di jau. A ver... Kacharro rei disparatu bertio... Bala, no sé, a ver, baina balik... Se me va a agotar. Vale. Vale, eta bai. Hoi deketa, magia, eta bai. Hotxe, 0-0 jartzen una, hor eskerretan, orain ja jarretik. Queda poca munición. Vale, ahora mira, Jack. Queda poca munición da letxeak. Hor, nire arpegiren ondoan 0-0 jartzen zuena, orain ja 0 jartzen du, lehen identifikazio lortu dugu. Eta orain... Dementxe, hori biletraetuk. Hau hartengo ju, garantzitsuek eta... Jukutu, txuek. La próxima, chicos. Vale, a ver. Hau speed koladek. Kajatik tirar diu. Hola. Mate. Hau dek, user, arma. Bai! Vale, hau dek beste arma berdiuna. Bueno, a ver. Torenea. Bigarrengo
identifikazioa lortzeko. Hala. Puntuatu azizkau. Hau armak mejoratzekoak, 2000 baieu. Eta horrekin, 20. nivel arte ziok mejoratzea. Gogoratu nahi. Jiha! Bueno, mira, zombi bereziak izeteko torri. Hirugarrengo zati jaiteko. Miekin. Beste egin, no? Horrekin... Ez izan, kombinatzen bate... Egin. Espero. Arma batxik duna txarreken, Fíjate, puntu batzukik... Oez... Bueno, no te txarra. Voy a recargar. Automático recarga, ni sea, lo dudan venga. Pete, hombre, estoy con la carta ni buena. Bueno, no tengo que ver, Bueno, no tengo nada. No me tengo vengos. Bueno, no te dan miedo de vagar hecho que vaya. Venga, hay música catalana. ¡Hija! ¡Ay! ¡Teléfono me voy! Falla técnico. Falla técnico, hombre. ¡Oh! Es un punto de internet. Oh, sé. Bueno, solo sé. ¡Poco matanza! No me llega, vale. Bueno, arma una este que nada. Hola, sí, ni la geniación. A ver, Tori, acá. Voy a llegar arma y mejora, a ver. Estaba el multiplicador, mate sec. Vale. Bueno. Guain, ingo dugu beste identifikazio txartel bat hartu, eta hortako kajara joango gara, eta kajara botatzek ari garen momentuan, disparatzen emagaituk. Alegia. Hola. Eta hortxe. Identifikazioa, eta ja, bi. Eta engalitu horrezue. Hori nola akikta, nik zati, jendia oso makina zeak jukuentak. Bueno, ja, bi identifikazioa eskau. Joder. Pero llega. Bueno, arma mejor. Sí, la mejor ahí. Bueno, va igual zombie berezi ya, ¿qué que tú cosa? A ver. Bueno, ikuskero. Bueno. Oi, hirugarrengo pasuen gaiu. Bueno, hain zombi berezia gatuzte, jotzen baldin bagaituzte infektatu egiten gaituztenak. Horren berezia etu bergara albaldin bada ez jotzen, aldeituguna, hostia. ¡Corre! Intza corre, cámese de... Corre, cámese. Importante ditutanak ezitzia, baina asko bai, askakatu. Errexio izateko geho. Bueno. Izen bat zombi hauetako zedek, 30.000. Hola, ez bello. Vale, mataza, venga.
Josu, maita, Jose. Uy. Bueno. ¡Cabrón! Ha faltado poco. Allí. Josu, maita, Jose. Hori den nekau. Hau. Vale. Guain. Oida, dain infektatu garenean. Salatu ergara hau egiten. Hemen dauden lau bat. Hor dago desinfektatzekoa. Bi. Hiru. Eta lau. Da, identifikazio tarjeta. Hemen tiok. Beto, bai, hiru jarri. Vale, ya está, hiru jarta. Desinfektengo gaitu. Vale. Non tiok, eskeneko. Hortxe, ja, hiru eskau. Bueno, bentsi utziko jau, kargatu, tope, eta urrengoan, egongo gara. Urrengo zatean alegia, gerarte!